Errepublika Frantsesak bat, faxismoak huts? Tira, hau hasi besterik ez dain, edota segida bat, baina ez da hau, atzetik datorren kontua delako, edozein kasutan, zer nahiago duzue? Frantziar Errepublika, ala Espainiar monarkia parlamentarioa, galdera gaiztoa izan da, zitala, hasi pentsatzen. Katalunia iparraldean ere ospakizun gaua izan dute, ez da ez nolanahiko lasterketa izan, eta marka guztiak hausita, arrapalada batean egindako ezkerreko fronte berri horrek lortu du, galga nolabait jartzea, baina argi ze emaitzak aztertzen hasita zer esango dizuegu ba. Eskuin muturrak eskuina tartean egonda, Macron erdialdean eta Le Pen eskuin muturrean, ez da ez txantxetarako kontua gertatzen ari dena. Edozein kasutan, eskuin muturrak ez du espero zuen garaipen hori eskuratu, Macronek ez du espero zuen eraisketa hori izan, eta ezkerreko fronte horretan, aizue, ezkerrekoak eta baita abertzale independentistak ere bai. Hori baita, besteak beste, titularretako bat, faxismoa geldiarazi bai, baina Asamblada Nazional horretan, ordezkaritza, euskal ordezkaritza ezkerrekoa abertzalea, akaso, historikoa bakarrik ez, erantzunkizun handiko izango da. Euskal Herriaren boza eramaiteko Parisera, eraikitzeko, gainera ez naiz bakarrik, hiru hautagaitzak pasatu dira, Frente Herritarrenak, eta hori historikoa baino haratago da. Peio Dufo izango da, Ipar Euskal Herritik beraz Paris aldera joango den hautetsietako bat, nobedadeak beraz hautetxien ordezkaritza horretan, Euskal Herritik joango den ordezkaritza horretan ezkerreko fronte horren aniztasuna islatuko dela, eta gakoetako bat zein izango da, edozein kasutan, Peio? Gainera, Frantses estatuan ezkerrak gain hartu dio eskuin mutugari eta hortan ere bazen sekulako lan bat ere maiteko, elaman dena. Edozein kasutan, lana bai, zein izan daiteke aurreikuspena, ez dugu ahaztuko lege hainbat aurrera edo atzera izan daitezkela, ez da ez, soilik ezkerra ala eskuina, estatu edo eta errepublika zentralista horretan, Ipar Euskal Herriak euskaldunek ere hainbat behar izan badituzte, langileen beharrak bai, baina hizkuntzari dagozkionak, lurraldetasunari dagozkionak, interesgarri jarri da, asuntua zalantzari gabe. Proposamenak egin dira, ezkerra batu da denbora tarte bizki motz batean, baina horrek erakusten du ere, hemen Ipar Euskal Herrian abertzaleekin kondaturik garaipena lortzen aldera, eta hori da historikoena agian. Eta gauzak honela, Maider Galardi Gabon, hasteko eta behin goazen ariketa zentzuzko bat egitera, ziur bat baina gehiago sigla berriak entzuten ari da. Ez jakintasun dezentekoa dugu akaso, ez da, Frantziar Errepublikari begira jarrita. Baina gizonezko festa honetan, beste behin ere, Mélenchon zein Demontre omen da, Macron erdialde horretan,
eta Le Pen, aipatu dugu gizonezkoen festa honetan, eskuin muturraren buruzagia izan behar hain zuzen ere emakumezkoa, deigarria edozein kasutan. Zein litzateke Hego Euskal Herriko ikusmira mugatu horretan, ez dakit, Alderdi Sozialistakoa, Alderdi Popularrekoa, Voxekoa, badago alderaketa egiterik, Maider? Ni beti tentuz ibiltzen naiz halako konparaketak egiten ulertu behar dialako estatu edo territorio bakoitzaren idiosinkrazia. Baina, bai egin dezakegu halako aproximazio baten modukoak. Esate baterako, Le Penen alderdiak edaten du oso tradizio nazi edo bitxiren gobernutik, ez da. Aurreko astean hitz egiten genuen ze ziriketa egin duen urteetan zehar, batez ere Marine Le Penek bere aita alderditik bota eta guzti egin zuela, baina badu halako tradizio bat, ultrakontserbadurismoarena eta ultra eskuindarrarena. Zentzu horretan Voxekin alderatu genezake, ez dakit, segurazki aldarrikatzen dituzten bat gauzek antzekotasuna dituzte, esate baterako, migrazio kontuei dagokienez edo familiaren tradizionaltasunari eusten diotenez, baina besteak beste, zuriketa ariketa horren bitartez, abortua konstituzioan sartzearen aldeko bota eman zuen Le Penek. Bestalde, uste, beti egon baldin bada izan da ere, oinordekotza frankista Espainian askoz ere ezkutatuagoa egon dela, edo alderdi ustez, joku demokratikoan homologatutako alderdien barruan egon dela, eta gero etorri dela beste testu inguru batean, eta segurazki krisi ekonomikoak ere egin da, Vox bezalako alderdi batez. Aldiz, Frantziako nazionalista horiek edo Le Penen eta Bordelaren alderdiak beti eduki izan du tradizioz ibilbide hori, ez da egon eten argirik edo desagerpen argirik. Lehen alderaketa edo aterrizaje hau egin da lurreratze bat ondo datorkigulako, ze ziur bat baina gehiagok alderaketa hori egiteari ezin dio izkin egin, eta batzuetan politikagintza edo kultura politiko ezberdinen baitan bizi garela aintzat hartu edo berreskuratzea ariketa interesgarria da. Zentzu horretan gainera, besteak beste, lehen ministroak berak, Macronen lehen ministroak dimisioa eman du, jardunan arituko da urtebetez, ez da hauteskunderik izango Macronen agintaldiari berehalakoan amaiera emanez, baina puzle bereziaren aurrean topo egingo du egun Errepublikako burua denak. Hemen ere alderaketa bat derrigorra, kasu honetan lehen ministroa Hego Euskal Herritik Madril aldera begiratuta Sánchez litzateke, eta Macron berriz estatu burua Felipe Erregea. Deigarria egiten zaigu, ezta? Batek sistema presidenzialista duelako eta besteak parlamentario monarkikoa, ez, eta orduan estatu buruak desberdina dira, eta ez bakarrik estatu buruak, Espainiako erregeak estatuko kaxak ustutzen baldin baditu ere, ez du eragiteko hainbesteko almenik, eta ez aldiz Frantziako estatu burua izango den hurrengoak, edo kasu honetan Macronek, ez da. Atalek bai dimisioa emango duela esan du, nahiz eta funtzioan segitu dezakeen. Ideia bat egiteko, Macronen alderdia sortzen da, bi alderdi nagusiak, republikarrak eta sozialista gainberan hasten direnean, eta egon da harremanik esate baterako Macronen ingurumaritan zebiltzan horien eta Ciudadanosen zebiltzan horien artean. Eta halako eskuin, baina ekonomikoki liberal bat eta ziztegin genezake. Karo, zer gertatzen da, Frente Popular berriak eskatzen diola Macroni zentzuduna izan dadin, eta izendatu dezan Frente Popularreko gobernu buru bat. Baina horretan ere ez Frente Popular berrikoak eta segurazki Macron ez da ados egongo, frente horren barruan adierazpide politiko desberdina daudelako, daude sozialistak, baina badago Frantzia insumisua, lehen aikatzen zen izendan dela antzion hori delakoa, eta Frantzia insumisoko burua, eta zerbait
izan baldin bada argia kanpaina honetan izan da Frantziar insumisoa Le Penen antagoniko eta beraz muturrean, ezker muturrean dagoen alderdi bat izango balitz bezala aurkeztea. Nire ustez ez da horrela, ze Espainia ez izango bageni ze hongo Podemos, Zumarra, dian frantzesa zerratuko dira hori noski sozialistek ez zuten nahi. Imaginatu, sozialistek ez zuten nahi galako gobernu bururik, insumisoek esaten dute, beraiei dagokiela lema, bueno, ikusi behar da. Urte bete honetan eta batez ere datozen hilabeteetan zer gertatuko. Macronek izan du behar duela denbora asumitzeko eta gauzak ordenatuko adia hongo dira. Bai, akaso urtebete behar du, ezta? Asumitzeko eta bere buruan non kokatu diseinatu edo eta estrategia hori eguneratzeko. Maider, edozein kasutan ikusi ditugu, pozarran ikusi ditugu, hiritar ugari, fasismoari galga jarri izanarekin pozik. Ez dakit edozein kasutan behar hori ere baote zegoen, baina ikusita erdialdean dagoen eskuin horrek ez duela halako galerarik izan, Macronek izan du galera, baina ez hainbesterakoa, eta Le Penek inoiz izandako emaitzarik onenak, alegia posteko arrazoiak akaso bai, baina ez dakit banik, Errepublika Frantsesan etorkizuna epe ertain horretan ze puntutan izango ote den, momentuz libera da ederra, baina argibiltzeko arrazoirik ez zaio falta, ezta? Ez, eta, nik uste torgakoa dagoa dela Fronte Popular berri horrek zenbaterainoko solidotasuna demostratzen duen datozen urteetan, ze ikusi dugu aurreko koalizioan azken hauteskundeetan elkarrekin joan zirela, baina segituan 2022 hautsi zela koalizioa, ez? Nik uste badagoela ilusio bat ezkerretik eta horri eutsi aldiotela, edo bintzat herritarri nik uste mandatu hori eman adietela haien ere, eta gero egia da, lortu dela ultraeskuina frenatzea, baina ez dakite, 60 eskainu edo gehiago lortu dituzte aurreko hauteskundeekin alderatuta, eta batez ere nik uste Espainian gertatzen den bezala lortu dela homologazio moduko bat diskurso horiena, ez dela autu residual bat, baizik eta lehen hiruetan oso modu indartsu dagoen zerbait. Uste, Frantzian hori Espainia baino gehiago gertatzen ari zela, baina nabarmen Asamblea Nazionalean gero eta gehiago agerian gertatzen ari dela. Eta marko hori ezarrita, edo legitimatuta edo homologatuta, nahi dugun bezala esan, eragiten du gainontzekoak ere nolabait eskuin aldera biratzea, hau da, diskurtsoa eskuin aldera biratzea, eta niretzako hori da arriskutsua, adibidez Macronek mahai gainean jarri zuen eta onartu zuen migrazio legearekin gertatu izan bezala. Orduan, ez dakit zenbateraino konturatzen ari geran, edo zenbateraino tenkatu dezakegun badatu zen beldur hori frenatzeko gutxiengoak adostu beharra, eta benetan ez garen ausartzen, edo ezen ausartzen ezkerra, benetako politika progresistak martxan jartzea ez, eta bere proiektu politiko propioa garatzen segitzea ez hainbeste badatoz eta arriskuari aurre egiteko autu izatea bezala. Horiek izango dira datozen hilabeteetako urratsak, batetik jarduneko gobernua izango delako, Asamblea Nazionala berritua eta ikusteke Ipar Euskal Herriko ordezkaritzak ere zer nolako jokoak eragin ditzaken eta baita lege propioak ere, ze halako aurrekariak egon badauden, naiz eta akaso lege batzuk erdibidean geratu. Hor ere, eragiteko gaitasun ere izango du Ipar Euskal Herriko ordezkaritzak. Bukatze aldera, gainera, etorri zego beste bain ere demora, Maider, gustor asko gaude, baina galdera trampa txiki batekin, amaiera. Zer nahiago duzu? Errepublika Frantsesa, ala Espainia aldeko monarkia parlamentarioa? Bida ez bat eta ez bestea, tartean dagoen Euskal Errepublika independentea izu. Ederki, tira, Iruñe astitz gogoz geratuko zaigu, beti aldarrikatzen du eta bere hautagaitza erregina izateko, Nafarroatik Euskal Herrira, tira, gaurko hemen utziko dugu, Maider Galardi, mila esker, beste behin ere datorren astera arte. Eskerrik asko zuen izan.
Eta zer esango dizuegu munduan hain ezagunak ospe handikoak Euskal Herriko hiriburu garrantzitsu zahar eta hiriburuzagi horretan ospatzen ari diren horiek eta hasi besterik egin ez direnak, ziur askok honezkero onena eman dutela, baina hori ziur Navarra Maritima aldekoen kasua izango dela, iruindarrek eta nafarrek ondo asko utziko diotelako entzierro luze honi, bidean ez diren geratzen, edozein kasutan aizue. Momentu hunkigarriak batean eta bestean, eta egia da alde iluna ere izan dutela. Helduko dizkigu ertz ezberdin horiei, baina hasteko eta behin asko hunkitzen gara. Blackish beltza gogoan hartuta New Yorken onartu ez zituzten gure erraldoi beltz maiteenak ikusi nola dabiltzan egunotan Iruñeko karriketan. Eta bai, Braulia eta toko dira. Guk bereziki maite ditugunak aipatu dizugu Blackish beltzan ondotxo kontatzen da, 60. hamarkadan nola etzieten utzi bertan desfilatzen, akaso, aberri egunen batean hautatu beharko dira berriz ere New Yorkeko kale horiek eta Iruñeko erreldoi beltzek euren bidea egin dira, kasu honetan Kuria kalean gora ikusi ditugu, baina ikusi honekin benetan hunkitu gara eta sare sozialetan bolo-bolo dabilen bideoa da. Eta bai, Euskaldunak, noski baietz, hiriburu zaharreko karriketan barrena. Eta tira badakizue sartu zaitezte sare sozial ezberdinetan, WhatsApp, estado edo egoerak, storiak, Facebooka, Twitterra, Instagrama, sartu eta akaso bertara joateko aukerarik izanez arren Sanferminak gertutik bizitzeko aukera badugu eta hori ere bada pozgarria euskarazko sare sozialak ere bizi dabiltzalako. Edozein kasutan, aipamen bat edo beste baditugu eta aste honetan zer ekarriko dizkizuegu, baina azken orduotan zoritxarrez badakizuen Nagore Lafageren heriotza hilketa gertatu zen urteaz geroztik, ziurrenik ageriago eta modu protokolarizatuan kontatzen direlako. Ez da erasori gabeko Sanferminik izan, eta emakumeok askatasunez geure festagunetan geure bizitzan aritzeko ditugun oztopoak beste behin ere agerian geratu dira. Salaketak, erasoak eta beste behin ere Gaztelu plazan izugarrizko erantzuna. Harro gaude, iruindarrek badakite zein den bidea zalantzari gabe, eta zentzorretan, azken orduotan gertatutako erasoak salatu bakarrik ez, emakumeok badugun, jatorriz badugun eskubide hori aldarrikatzeko unea izan da beste behin ere. Tira, datozen egunotan espero dezagun gauzak ez dezala okerrera egin, baina aizue, zeinen garrantzitsua den prebentzio lan hori eta dagokigun eskubide hori gertutik zaintzea, eta hori Iruñeko udalak eta Xiron alkateak bereziki landu duten gaia izan da. Edozein kasutan, gaur 78ko Sanferminak ere gogoan, Germán Rodríguez, elekaiko militantea, baina Iruñerriko mutil maitatua, konprometitua, eta egun hartan beste hainbat ere akabazitzaken bala zaparrada horrek harrapatu zuena. Ez dugu hemen ere oroitzapen hori azturan utziko eta egunotan herri Sanfermin horiek eta Sanfermin herrikoiak diren horietan hitzorduak gaur Germán Rodríguezekin.
Eta bai, bersio Espainiarra ekarri dizuegu, Espainia aldeko meteorologia kudeaketan aurrera pausuak aizuen. Estatu plurinazionala meteorologiko kire aztertzen hasiko mengara aurrerantzean, alerta batek eta besteak ez duelako zentzu berbera. Eta akaso Euskal Herrira ekarrita, ez dakit, hemen ere aniztasun handiko herria izan da, gaur Garagunkarian naizen ere aurkituko duzu. Ez baita gauza bera, alerta maila, 43 graduko iragarpena izatea Lekeition edo Tablitasen, bai, bata Nafarroako hegoalde horretan eta bestea Bizkaiko golkoan. Eragina ezberdina da, arriskuak ezberdinak dira eta horretan ere garapen bidean omengoaz, beraz balio beza, baita igogailuko asperduraz betetako elkarrizketa horietarako. Ez baita gauza bera eguraldi txarra izatea, euri zertxoet botatzea herriberen esate baterako, edota uda osoa belainoan pasatzea azken garaiotan, Donostialdean gertatu den bezalaxe beti du alde hon bat, esango duzu eta zein, urgulen dagoen ikur frankista hori estali egin digula gure eguraldi zoragarri honek. Izan ere, hau ez da Mediterraneoa, zorionez, eta hemen ere aniztasuna. Eta txapa guzti hau zertara dator, gaia interesgarra iruditu zegulako, meteorologiari ere heldu bartzaiolako, aldaketa klimatikoa gertu dugulako, eta temperaturen gorakada eta kolpeak ezberdin aztertu behar ditugulako, baita geure herri santu honetan ere, ura erabat lapurtzen ez badigute, hori ere ez dugu eta ahaztu behar. Esango duzu eta hauek zertan dabiltza. Kirol kontuetan ere Nafarrekin oso engantzatuta gaudelako, zer egingo diogu Euskara, herrigora, agerraldia zer demontre ote da. Tira, agerraldia bada, Nafarroa erdialde horretatik beherantza gutxi dakigunontzako, Euskara berpiztea bakarrik ez, bailaren garapena eta berreskurapena noski baietz. Eta bizitasun horretan futbolak bere ekarpena egiten du. Tuterako, Union Tutera, ez duzu ezagutzen, ekipazio berria dute, ikusi zeintzuk dituen babesle, AEK, agerraldia. Ez dakit, atezain ekipazio nahi duzuela, ikusi berri duzue. Bestelako nahi duzuela, ekipazio berrien aurkezpen garaiotan, dituzue Realekoak, Atletikekoak, Alabesekoak, Osasunakoak, eta noski baietz, Union Tuterakoak. Eta bai, Sanferminetara atzera buelta egingo dugu, egia da gaur Germán Rodríguezen heriotzaren urteurren abadela batetik, eta beste urteurren bat ekarriko dizuegu gogora atzoko egunari begira jarrita. 1985 sarri ereserkia, honezkero baduguna, Fermin Muguruzak kortaturen garaian egindako hori, badakizue sarri buruz ari den ereserkia, Sarri eta Piti, Gipuzkoako Martuteneko espetxetik, bozgorailuen kutxetan sartuta 1985 nor pentsatuko zukeen alaxe esan eta egin eta hamarkadetako ibilbidea izan da, zalantzarik gabe, eta alaxe ibilbidea egin du baita ere Euskal Herrian eta mundu zabalean sarri ereserkiak. Hauxe ere gogora ekarri nahi izan dizuegu, bakizue, naizen hemeroteka eta artefaktua atal horretan, izugarrizko lan ederra dihardutela egiten eta honi buruz ere aurkituko duzue orduko garaiko informazio guztia. Besterik ez, bagoazela, Sanferminetan zabiltzatenok,
ederki asko pasa, zaindu zeuen burua, eta gainontzekok emidi.nekin segitu beharko dugu, baina bihar gehiago, eta badakizue ekarriko izkizuegula Sanferminetako beste ertz hainbatetako kontutxoak, gaur guzti etzaigu sartu, baina bihar gehiago, noski baietz, mila esker. Beste bain ere, astelena izan da ere hor bestaldean zaudeten guztioi, bihar bueltan izango duzue kolpez kolpe antenatik gau pasa. Zirela dantzatzen zarritan Zerbait ikusteko adudik pantailerak los recuento generalean Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Bizkatu Irratikoak antziren bititzen zuzean paellak janko zutela Eta pitita zarri bere mundurretan saltzan zudela kontuatu gabeak Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Jugozo amurik zarri dio herriak zapallazos paturik Iruñeko entxerroa, desentxerroa hemen zapigorriak Zerua du estaltzen Ez dakiz zer pasatzen den azken aldi hontan Jende hasi dela dantzatzen zarritan Zerbait ikusteko adubi falta direlako zure kuento generalean Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Sarri, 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 viva tu Sarri, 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 viva Loaz Sarri, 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 kalera Sarri, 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 sarri Cristo marcha David Sarri, viva tu Sarri, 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 viva Loaz Sarri, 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 kalera Sarri, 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 sarri